Nakoa du lerroburua, Greziak erronka bota dio troikari. Bueno, Siriza dugu izpide noski, Peio Urizar, egunon. Egunon bai. Bueno, zer, poza, zalantzak, orain hasten da bidea? Hombre, etorkizuna sekula ez dago idatzita, ez da nik uste esperantza. Gaur, atzok Grezian gertatu zena egin esperantza, zabaltzen da Europako gizartearen zati handi batentzako. Eta beraz, esperantza irekitzen denean positiboa. Bueno, eta zer dioz ordune, amildegia gehiago irudikatzen duten mezuekin, hemen egunkari asko begiratu ezkero, izquierda radical, anticipa periodo de agitación, el paisek, desgrecia la razonek, ezta? Desgrazia hitzarekin joku inez edo, ezakite, zer nahi du guztionek. Nik uste eta amildegian, jada Grezian bertan, eta Greziatik kanpo Europako tokia zutan ere ja, milioika pertsona daudela, amildegian, jada. Eta aldaketa beharrezkoa zela erabatuko ezina zen. Greziako kasuan konkretuki, jarritako neurri batzuk amildegian sakontzera zijoaztela gero eta nabarmenagoa zen, eta aldaketa behar bat zela argi zegoen. Historikoki, eskerraren papera hartuako alderdiak ez zuen erantzunik ematen, eta hori ez da bakarrik Grezian beste toki batzutan ere ematen da, eta aldaketa bat eman da, zalantzarik gabe, zaila izango da egoeratik irtetzea, eman barreko pausoak ere ematea ere ez da garraixa izango, baina eman beharreko lehenengoko pausoa hau da gizartearen babesa jaso dute, eta nik uste dut hortik aurrera esperantzaren ateak irekitzen dira. Agian Sirizak beste kudaketa bat egingo du, beste lehentasun batzuk jarriko ditu agian bere politika gintzan, hori dena ikusteko dago, eta ezagutuko du noski, zorrarena da, zorra da, hemen ospetsuen bihurtu den hitza, ez da, zorra eta zorrarekin zer egin, zorra nola saiestu, o zorrari nola aurre egin, zer egin zorrekin, nola egin politika zorretan sartu gabe, hor dago erronkalatz bat, Siriza daukana izugarria da. Barne produktuaren uneko 197 edo hortik gora dauka horren bestean zorra Greziak, zor ikaragarria, adituek diote iaia inoiz pagatu ezineko zorroietako bat badela noski. Nola gobernatu zorri gabe eta nola asmatu? Esan behar dena da, erreskateak hasi zirenean orain daukatena baino askoz ere zor txikiagoa zekotela, ja zaila, txarra, eunetik gora zekotelako, portzentaian, ez da, eunetik 1,10 baina arraskatea eta troikak esarritako neurriak aplikatu ondoren, zorra txikitu beharrean handitu dela. Kitarena hitz egiten ari da, eta kitarena eta egina dauka bat, baina iraganean ere beste kita batzuk egin dira, eta eredugarri, adibide bezala bere unen Alemaniari egindakoa izan zen, eta oindela oso urte gutxi bukatu duena, bigarren Gerra Mundiala bukatuta gero esarri zioten kita bat, eta baldintza batzuetan, zorren ordainketa, eta hori oso garrantzitsua da, betieri ekonomiaren emaitzak positiboa zianean ordaintzeko aukera emanez. Greziari ez diote eman hori, kita eman diote, kita bat egin zioten, baina hala ere egoera zegoela, zorra ordaindu beharra zegoen, eta zor horren askundea ekarri du. Nik uste borondate badago aukerak badaudela, eta argi dagoena da zor hori ideologia baten baitan sortutako eskenategi batetan eragindako ekonomia neurriek sortu dute batean, ikusten ari gara zorra nork ordaintzen duen, paganoak nortzu dien, eta aldiz gizarteak gero eta behartzuagoa, gero eta egoera kaskarroan egon da, ikusi dena baita, lehentasuna beste batzuk izan dira. Lehentasuna izan da, sistema finanziarioa aurrera amatea, hori ahalbidetzea, gizartea bertan bera erokunetan gelditzen bada ere. Greziako hauteskunderik sonatuenak izango dira baita guretzako ere, segurazki, ez da, aspaldiko urteetan hauek,
Bai, bestean, eta eraginik ere badaukatenak gurean, ere. Edabidetan entzuten nuen gaur goizean irratian, bereintzak griegontzat ere, agian deigarria izan dela Europa mailan izan duen oihartzuna hauteskunde honek kontutan izanik, Grezia ez dela erreferente bat, ez biztanleria kopuruan, eta ez ekonomia pisua ez dakela larregi Europan, baina referente izan dela. Eta referente izan da, ez agian berak Greziak izango duen eraginean dako, behizik, eta Greziako aldaketak, beste leku batzuetan aldaketak ere sortu ditzakelako. Izan dezakeen isla da. Bueno, datu bat momentu honetan bertan, euroa bere mailarik bajuenera iritsi da 11 urtetan, Osea, Greziako hauteskundeen emaitzak ezauduta gero. Zakit horrek ere zer esanik baduen, o esan nahirik baduen, ezta? Hor merkatuak aipatzen diren edo eta merkatuek nork mugitzen ditun, o nork ez ditu mugitzen, nola mugitzen den. Argi dagoena da, Greziako biztanleriak, edo gizartearen gehiengoak erabaki duela orain arte agindu duten alderdiek merkatuei egin diotela merkatuei egin diotela kasu, eta erabaki dute hori bukatu behar dela. Grezian hasi den honekin Europa arrisku puntu batean egon liteke? Batasunako egin ahalegin guztia desbatasunerako bidean jartzeko puntu batean jar liteke? Esate dizut, Cameronek berak esan duelako azkartuko duela deialdian nolabait agian erresuma batua ateratzeko. Eta ez da izango parametro berdine gaiti. Cameronek egiten duena ez da Greziak dauken, ero Sirizak berak dituen eredu berdina, baina galdetu barko dunekena da agian, ez da, Greziak egindakoarekin sortzen ari zen Europa zalantzan jartzen dela. Zalantzan dagoena baino gehiago, eta Euskal Herrian bertan ere, Europa betidanik hor izan dugu, ez bakarrik Europa unitate bat sortu zenetik, baizik eta Europa beti izan da gure eredu eta Europara begiratu dugu besteleko batzutara baino gehiago, baina sortzen ari den Europa nik uste dut gero eta zalantzan gehiago dago, eta ikusten ari dena da Europa horretan, agian azkenean, hilaran dauden azkenean pertsona diela. Beraz, agian zalantzan jarri beharko da sortzen ari zen Europa, eta beste Europa eredu batera jo marko gara. Bueno, hori da bide luze izango da noski. Isla genion eta, ez dakit, hauteskunde inkestak ere izan dira asteburuan, Bozento taldeak egindako inkestak ez delako, eta hor, ez dakit, isla den, ez den isla, eragina den, korronte horretan sartuta edo, Podemos alderdiaren presentzia Euskal Herriko lurraldetan ere ageriko da inkesta horretan. Bentsat, ezakizuk zemateko sinesgarritasuna ematen diozun inkesta honi, horra anuntzatu diren datuei edo, Podemos hiru lurraldetan desente indartsu agertzen da, eta, neurri batean, agian Euskal Herria Bildurekin leia batean gainera, ezta? Eta leku batzutan Euskal Herria Bilduren aurretik ere jarriz, inkestaren arabera beti ere. Eta, ez dakitezuk irakurketa hori horrela irakurrita, zer pentsatu duzu lehenengo gauza? Inkesta dira, eta respetatu beharrekoak, zalantzarik gabe galdera batzuk daude, eta galdera horiei erantzun batzuk eman zaizkie. Hortik aurrera egin den sukaldea, izan daiteke sinesgarriagoa, ero ez, eta hor nahi sartuko, azkenean hor pertsona daude lanean ere, ezta? Baina egia da, eta nik uste ukaik ezina dela, Podemosek ere bere efektua izango da Euskal Herrian. Azkenean, estatu mailan gertatzen denak Euskal Herrian ere badaukala. Hortik aurrera bertan inkestan dagoena errealite bihurtuko den edo ez, hauteskunde berak esango digutez, eta beste inkesta batzuk ere, adibide bat ematearren, orain dela 4 urte edabide berdinak egindako inkesta batean, Gipuzkoako aldun nagusi Markel Olano jartzen zuen, eta gero ikusi genuen gertatu zen. Beraz, nik uste eta hauteskunde bera jarriko dituela, zalantzan jarri gabe, Podemos efektuak Euskal Herrian bere eragina izango duela baita ere. Inkesta bera horretan, Donostiako udala galdu dezakezuela edo, esaten da, eta ezakite guzti horrek ere ematen dizun pentsatzeko horik, edo eta neurri berdinak jarriko zen duken irakurketa. Bai, irakurketa nik azkenean sukaldea berdina da, bateako eta besteako. Makina bat kontu bada, tartean, eta esan zurekin elkarrizketa hitzartu genuen hartatik edo, beste bat ziren beste kontu batzuk, eta hor beste Euskal Bidea izan daitekena, eta Euskal Bidearen aurkezpen hori egin duzue, eta, orduan, eta egunkariren batek, okertzanago deiak edo, erabilitako formula erabiliz edo, Euskal Bidea horretan insumizioa edo desobedientzia da nolabaite
agian erramienta edo tresna edo modua? Guk, lehenik eta behin guretzat esatea, esaldi batetan esatearen, ez da, larun batean fikoan egin nuen proposamena kontratu bada. Euskal estatua sortzeko kontratu bat gizarteari zuzendua eta demokrazian oinarritua. Osea, argi dagoena da gizarteak, eta gizartea esaten dudanean ezik eta herritarrek erabakitzen dutena izango dela egingo den bidea. Alde bakartasunaren apustu egiten dugu. Ez aldebikotasuna edo eta akordioa alboratuz, baizik eta momentu honetan ikusten dugulako, eta hori nabaria da, egunean egun nabaria da, gustatuko litzaioke Eskozian da Britainiaren artean egindako prozesua bideratzea, baina hemen ez da aukera. Eta uste dugu, aukera hori irekitzen ez den bitartean, gu ezin gaitezkela egon, besoak gurutzatu ezin gaitezkela egon, esperoan. Aurrea pausak behar ditugu, eta gu prestutasun osoa daukagu herritarrekin bide hori adosteko, eta inbarreko bideak aurrera emateko. Batzutan, tokatuko da, nola ez, tokatuko da, Madrilek inposatzen zaionari ezetz esatea. Eta horrek nahi du esan, insumisioa ero desobedientzia zibila, ardatz ero aukera horre hongo dela. Zalantzari gabe, eta ikusten ari gara, horrek ez gaituela zertan eman behar katastrofismo batetara, eta Katalunian ere azaroak 9an egindako konsulta bide horretatik joan zen, eta anetzen ezer gertatu. Nahi esan, legitimoa da, herri batek bere etorkizuna erabakitzea, eta legitimoa da bere eskutan izan ditzaken tresnak erabiltzea. Adostasunena lehenetsi behar da, baina adostasunetako borondaterik ez badago, uste eta herri honek eskubidea daukala bere bidea egiteko. Beraz, iruditzen zait hor, nolait nabardu bat sartzen duzula, Joseba Egibarreko gerrezona galdetzen zuen, non geratzen diren erakundeak, non dauzkatzuen erakundeak, non eta bazaudeten gainera lanean, eta non geratzen diren zenbaten erakunde horien lana eta erakunde horien ordezkotasuna eta pixua proiektu honetan esan. Erakundeek papel garrantzitsua dakate, eta nik usteet paralelismo bat, konparaketa bat egitearen, Kataluniako kasora behitzen badugu, han inork ez dukatzen gizarte zibilak daukan protagonismoa, baina inork ez dukatzen alderdi politikoek eta erakundeek egiten ari dien lana. Batak bestea ez du oztopatzen, agian, bata bestea babesten du, bata bestea bultzatzen du, baina hor ez dago bertigo bat, ea gizarte zibilak egiten dituen mugimenduekin, erakundeak edo alderdi politikoak alboratuko diren, han, nik uste papela nahiko ondo finkatu daudela. Egia da, momentu batzutan gizarte zibilak xaxatzeko, ero bultzatzeko, ero babesteko ere balio duela, eta hori ere, nik usteet onartu barzaion eta eman barzaion papel bat da. Gizartari soilik 4 urtean behin hauteskundetan bere papera boskatzea, botatzea, baizik eta prozesu baten baitan egunerotasunean ere papel aktibo izatea. Katalunian argi ikusten da, erakundeek bere papela daukatela, alderdi politikoek ere, baina gizartek ere zen batu. Izatezkeoz ere, Urkullu lehendakariak kontzertu politiko bat izan daiteken moduko adostasun mezu bat helarazi zuen Madrilen, onartu zuen ala ere, Rajoyrekin ez dagoela elkarrizketarik, ez dagoela gainera berriz ere deitzeko modurik edo motiborik, ezakit, non kokatuko zenuke Urkullu lehendakariaren gaur egungo jarrera, momentua? Gertatzena da, Urkullu lehendakariak egindako proposamenen puntu ahula, da esperoan dagoela, luzean gainera, berak behin eta berriz onartu duen bezala, esperoan dagoela, ea mailaren beste aldean norbait eseritzen den. Eta hori da puntu ahula. Guk uste dugu, ezin dezakegula, gehiago itxaron norbait eseritzera. Prozesu baten behar dugu, eta norbait eseritzen bada, adostasuna izango da helburu. Baina ezin dezakegu gehiago itxaron, ea Madrilen dagoenak kasu, ero Parisen dagoenak, bere borondatea adieraztea eseritzeko. Uste dugu, hor dagoela bere puntu ahula, ero ahultasuna, eta uste dugu ez daukagula zertan itxaron beharrek. Eta Euskal Bidearen proposamen honetan edo, non geratuko litzake Eusko Legebiltzarreko autogobernu ponentzia?
Lehenik eta behin ikusi beharko dugu autogobernu ponentzia horrek ze ematen duen. Eta tempo batzuk adostu ero printzipioz martxan jarri zenean EAJak berak adirazi zizkigun bertako talde guztiei, eta tempo horiek ja luzatzera dijoaztez. Nik entzundako azkenengoko adirazpenen arira, maiatzerako eztabaida politikoan sartuko ginen, ero hauteskunde pasata gero, udal foru hauteskunde pasata gero, eztabaida politikoa sartuko ginen bezala aurreikusita zegoen, eta ja da entzundakoen arabera, Kongresuko eta Senatuko Espainiako hauteskunden ondorera pasatzen dute. Beraz, benetan borondaterik badago ponentzia horrek bere lana eta emaitzak atera ditzan, zalantza bat sortzaigu, hasieratik sortu ditzaigun, baina adierazpenen ondoren ematen dena da, hori ere stand-by fase batean ustea nahi dela, eta ez da izango Euskal Herria Bilduren borondateagatik. Konsuelo Ordóñez Polloen zan, Polloeko Jerrian, asteburuntan, justu Gregorio Ordóñezen hilketaren 20 urte horrena betetzen zenean, eta hitz gogor batzuk entzun izkion, berriz ere Gregorio Ordóñezen hiltzaileen inguruko intokableen kontrako auzia zabaltzen alinduko direla, zabalduko dutela edo, ezakit, entzun zenitu nitzeiek edo, ezakit, errekorridorik ikusten dituzun nitzeieri, edo nunko batzen dituzun nitzeiek? Nik azkenean biktima batek, eta nik bera Konsuelo Ordóñez biktimatzat hartzen dut, azkenean senitarteko hurbil bat erail zutelako, biktima bezala esandakoak errespetatuko ditut, konpartitu ezarren, eta argi daukadana da biktimen artean ere, gero eta Konsuelo Ordóñezen da postura modukoa gero eta gutxiengo nabarian gelditzen ari direla. Biktimak errespetua dauka, biktimei errespetua zor diegu, baina eskubide batzu eskate eta beste batzuk ez. Eta esandakoa esanda ere errespetu sartuta, uste dugu beraien postura eta batzutan intransigentea den postura hori, biktima gero eta gehiagok ez dutela konpartitzen, eta azkeneko denbora hauetan, da nik uste urrengotan ikusiko dean aldaketa batzuk biktimen talde batzuetan horren ondori izango dira. Hau betek Madrilenerako manifestazio izan zen tartean, larun batean, Mariano Rajoyren kontrako txistuak bereziki zenak eta izan ziren, ez dakit, guzti hori eta hauteskunde giroan jartzen baldin badugu, eta guzti hori gartzela, biziozoko osoko gartzelarako bidea ireki denean, kode penalen aldaketa horrekin edota, ez dakit, estenategi horrek akordiotarako bide, baina beste erabateko bidera ez dute garamatzan edo? Egia, eta zoritxorrezoen hartu behar da, PP Monclora aldu zen unetik, Euskal Gatazkan aurrera pausoak emateko bide guztiak oztopatu ziala. Eindako aurrera pauso txikinak ere atzera bueltatu zian, eta ikusten ari gana da, behin eta berriz PPek erabiltzen duen politika, ez dela konponbiderako politika bat, baizik eta bengantzarako eta min egiteko politika bat. Egia da, eta nik uste dut ondo lotu dituzula gai hauek eta hauteskundeak. PPek eta ikusi dugu politika egiteko modu batek askotan, urte askotan, lotu ditu modu bat bere beharrak, botu mailan dituen beharrak, eta Euskal Herriko egoera, gatazka egoera. Eta induen irakurketa da, zenbat eta gogorragoa izan bere erantzuna eta bere politikak, bere inguruan dagoen sektore bat ziurtatzen duela. Ez da kasualidadea, aste honetan izan duen konbentzio horretan berriz ere Jose Maria Aznar bertaratzea, ero ez da kasualitatea biktimekiko egin duen azken komunikatu ero egin duen politika aldaketa. Irakurketa berdina da. Arazo batzuk dazka PPek, ziurazki ikusten du bere burua arriskuan horrego hauteskundetan, eta beraz, sektore ultrenak, modu baten esateagatik, bere ganatzea ditu ero ziurtatzen nahi ditu. Agian, azkeneko denboretan, galdutzat ero urruntzen zijoaztenak. Horrek sekartzen du, horrelakoak erabakitzen den bakoitzean, Euskal Herriak sufritu egiten du. Eta nik usteet neurri hauekin, bizitza osorako kartzelaren neurriarekin eta berriz ere jopuntu Euskal Herrian dago.
Bueno, behin berriro, eta Euskal Bidearen hildotik nahi baldin badezu, edo pixat azterketa politikoa ekarriz edo, Euskal Herri Jeltzaleekiko harremanak ez dirudi erraza direnik behintzat esango nuke, ezta? Puntu batzutan, ulergarritasunak lortzen direla dirudi, edo badituzu elkarrizketa batzu zabalduak, baina esalde batetik urruntasunak somatzen dira ezinbestean, behin da berriro. Eta gainerako alderdiak, alderdi sozialista, Partido Popularra, beren bidean dabiltza, horiek gainera Espainia mailan daukaten mobidarekin, nolabait esateko, bakoitzak berea ez da, konbentzioa batek, eta besteak, Pedro Sánchez, Susana Díaz, eta gora bera guzti horiek, egun hau eta mintzat izpide izan direnak, gero ikusiko dugu zenbateko rekorri daukaten. Beraz, azterketa guzti hortan, non kokatuko zenuke Euskal Bidearen, agian proposamen horren arrakasta, non errotu daiteke, akordio bideak puntuak non lor daitezke herritarren babesa zaratago. Nik uste herritarrengana zuzenean jota. Ez da bukatzerik, eragile politiko guztiak, ez da bat ezik, bere egoera propiak dauzka, bere interesak izan ditzake egoeren baitan, edo bere joerak desberdinak izan ditzake, eta gaitasuna izan behar dugu, nik uste dut joera horien gainetik kontratua eta akordioa herritarrekin zuzenean egiteko. Hori egiten da, teorikoki, 4 urte behin hauteskundeak egiten dienean, baina nik uste dugu haratago joan behar gala. Eta nik uste dut, modu baten beste baten, Kataluniak erakutsi zigun, Eskoziak ere erakutsi zigun, eta Quebecek bere egunean erakutsi zigun, bakoitzak bere modura. Baina gakoa herritarrekin zuzenean konpromiso hartzea da, eta herritarrari boterea ematea, ero herritarra empoderatzea. Hor dago gakoa. Eta esate dizut, horrek ez du esan nahi, beste eragile batzuk, izan politikoak, erakundeak, eragile sozial, ekonomiko eta sindikalak alde batera utzi behar dianik, eta horiek ere papel garrantzitsu bat daukate jokatzeko, azkenean gizarteren egituroaketan papel garrantzitsua daukatelako. Baina nik uste dut azken finean bakoitzaren inertzietatik haratago eta bakoitzaren beharretatik haratago mugimendua eman behar da gizartean mugitzen delako. Adostasunetara beti irekita egonik, beste eragileekin ematen den mugimendu hori sendotzeko eta azkartzeko. Bueno, 8 minutu gutxi dira, 10, gaur gure eskarbentukoen solasa izaten da, eta gaur beraz solas hori izango dugu aparatatik aurrera 4 eskarbentu dunekin, baina orain 2 bintzat aukeraren mentxe dauzkazu, Iñaki Zarraba eta Josu Alvarez, eta bereiekin ere partekatu dezakegu gure elkarrizketa nola ez, beraz nahi duenak. Bueno, nik galdera egitea baino gehiago nahiago nukeen pizka eztabaidan sartzea, baina nola gu hemen galdetzeko gauden. Euskal Bideari buruz. Baita eztabaida ere. Baina zuk esan diguzu lehenago labur izateko. Hori bai denboragatik, ez da. Eztabaida eta laburtasuna ez da. Ez hor Euskal Bideari buruz nik zalantza batzuk ditut eta labur-laburria argitzen ditugun. Alde batek, posible alda? Nik uste da ez, posible alda alderdi politiko batek edo maila politiko batean dabiltzen talde batek edo koalizio batek mugimendu sozialak zabaltzea eta berak bideratzea eta aurrera eramatea, badiru dizuen kontratu horti dijola, zuek eta herria. Hori nik uste aniztasunaren kontra dagoela eta mugimendu sozialen izaeran kontra duela. 2. Nik ezker abertzalei EPI buruz eta datei buruz danetik entzun diet. Nego goratzen dut, gainera, IGBT-an pasazineten Urkullu lehendakari egin zenetik, IGBT-an beto zen duten 15-erako, lehenengo data 2015 zan, pizkat jazarbait egiteko, hori oso berandu zala, gero beste batek bota zuen nahikoa zala, eta hurrengoak esan zuen, berdin zala, epea, luzeago ere izan ditekela. Orduan, azkenen nola jotzen duzuen zea hori, eta hirugarrena, ni oso horretuta nago, Katalunia ipatzen duzu behin eta berriro, garai baten bat zegoena eztabaida bat, Euskal Herri Jeltzaleek esan zala Eskozia zala eredu eta zuek Katalunia. Katalunianan mugimendu sozialak eta politikok oso berezita daude. Gero egia da batek elkarrizketak izaten dituztela, baina
movimiento sozialak erabat independientek direla, autonomo direla horretan, ezta? Eta gero, hango alde bakarretasuna edo bakarreko erabakiak oso atzeratuta daude. Horiek ari die, behin eta berriro, elkarrizketak eskatzen Madrid, eta oindik ere bai. Oindik esaten dute, hauteskunde plebiszitarioak egin ondoren, oindik Madridekin negoziaketak izango dituztela eta izan behar direla. Hori nola gogatzen duzu zuen proposamena eta Katalunian gertatzen ari da. Bueno, igual, azkenengotik eta labor egiteko baita, ezta? Egia da, Katalanek prozesu osoan ateak irekita izan dituztela eta eskatu egin dutela behin eta berriz akordioa eta eztabaida eta eseritzea, egia da. Baina ez dira zukatuko hori egin duten bitartean geldirik ez diela egon. Osea, aurra pausak eman dituzte, baina gelditu gabe, estatu gintzarako erakunde bereziak sortu dituzte. Osea, prozesua segitute egiten, eta, bueno, ateak, osea, egin beharreko eskari guztiak mantendu dituzte. Baina hor ez dago arazorik. Guk estaten duguna da, ezin gaitezkela geldi egon esperoan. Eskatu bai, baina mugimendu eman bar da. Eta zoritxarrez hemen ez dago mugimendu hori. Bigarrena, datena, bueno, hau ez da EH Bilduren bide horri bat. Hau da, zirriborro bat, nun bai markatzen dira, bueno, erdibideko pausua baino gehiago irizpide batzuk bai markatzen dira, ezta? Baina argi daukaguna da, beti ere adostasunerako balio badu, prest gaudela hori bueltardi emateko. Argi dago, ez da EH Bilduren bide horri proposamen bat, ez, guk maigainean jartzen dugu uste dugulako, norbaitek jarri behar dula, eta esperoan gauden bitartean, egoera ez dela hobetuko, baizik eta txarrera joango delako, baina argi daukaguna da, beste batzuekin adostasunean, bueltardi emateko gaitasuna. Bueltardi nahi desan aldatzeko, egokitzeko adostasunerako. Eta denborena, horren baitan. Denborena askotan kritikatu izan duguna eta kritikatzen duguna da, denbora jartzen diala, baina beti jartzen diala, 2015ko, 2017ko, 2018ko, 2020ko aurreneko pausua egiteko. Eta guk badakigu, eman barreko pauso desberdinak, hau prozesu baten enean pauso desberdinak eman behar diela, izan da ikela 15ean, ero 15erdian, ero 16ean, azkenan adostasunaren baitan posible izango delako. Guretzako, ahalik eta bizkorren argi dago, izan barko litzatakela. Baina egia da, gizarteak emango digula, ze tempotan jokatu izango dugun. Adostasunerako prestutasun osoa eta eragile guztiekin. Bueno, Josu. Nik dauka bi gauz, bat reflexio bezala, jake argiran hitz egiten gure bidei buruz, nik ez dakit, Jesus Igurinek idatzen liburu bat, ondela, ez da, 6-5 hilabete, adibidez esanak, Euskaldu frantzezak, Donostian zeudenian, harritu zitzaidan nola hemengo Euskaldunak, gaizki ikusi dute besteari gerra ondoran, ez da. Eta berak analiziz bat sartzen du, eta da, Euskal Herria, sujeto politiko bezala, eta 3 herrialde, hau da, Frantzia, Espainia eta Nafarroa, sujeto politiko bezala. Hori, berak bortikan zabaltzen dut beste bide bat, hau da, zuren posizio hori da, baina pixka reflexioa, berak esaten du beste sistema batzu, beste forma batzu badela, Euskal Herria, den konzeptu politikoa edo juridikoa defendia. Ordan hori alde batetik, da beste batetik. Hori ja alde bat utzita, eta beste galdera bat. Bala, EH Bildu bezala, nik harritzen zaidat, da ja etxeko asunto buruz, ezta? Zergaitikan. Azkeneko denporan, diputazioan zaudeten, Gipuzkoakoan, zergaitikan zaudeten, zabortegi asuntoi buruz halako empeño handia. Hau da, hori da gitxi, atzo askoetik izan referendum bat. Eta jendeak izan zuen ezezkoa asuntoan eri. Ordan, nik ez dut ulertzen zergatikan askotan, zuek dizue kritikatu alderdi popularrei, beste alderderi, ezanaz inposizioa egiten dugula. Ordan, nik galdezen ditut, hor EH Bilduren barruan, honei buruz reflexio bat egingo dan, edo ez dan egingo asuntoan buruz. Nik uste dut, situazioak Gipuzkoan nahiko komplikatua da, alertatikan, eta nik ez dut ulertzen askotan, zu bezalako alderdi bat, respeto handiko alderdi bat, gobernuan jarraitzeko eta gobernatzeko, zergaitikan jarraitzaten hain kerten asunto honekin, eta zergaitikan ez, diputazioen bere garaian zuten erabaki hartu, negoziazio bat egin. Lehenik eta behin,
ez sorpresa sartu dut, ez da nolako salto egin duzun, ez da Bai, ondakinetara, baina, bueno, bai, ondo ditzen zait, ez da. Guk argi eta garbi izan genuen, 2008ko hauteskundeetan argi eta garbi izan genuen, errausketa ez zela gure bidea. Eta guretzako gainera filosofiaren baten baitan dago. Behin eta berri izaten gara, naturari erasotzen diogula, bertatik behar ditugulako ateatzea, bai arrobietatik, bai basoetatik behar ditugulako materia primak egiteko, ezta? Eta ez geana kontuatzen da hori da, zaborra iturikoa kontakina dela, lehenik eta behin sortzen duenaren erantzukizun dela. Eta orain arte egundan kultura egian, ez da, zaborra gordetzea, lehenengo kalean zegoen gero kontenotara eta gero kontenotara soterratuak, osea, gordein behar dugu ez. Zaborra bakoitzaren, zaborra baino gehiago, ondakina bakoitzaren erantzukizun da. Eta gainera, hor, benetan ondakinean aberastasuna dago. Nahi desan, ondakinean berziklapena da lehenetsi behar da. Berziklapena ezin daiteke izen aukera bat, opzio bat, nahi badut egin, edo nahi badut ez. Osea, guk hor jartzen dugu linea horria, marra horria. Eta hortik aurrera nola egingo den, nola egin daiteken, nik uste dut egin daitekela. Baina gobernu honek hasiera-hasieran zantzuna zen, lehenik eta behin, ez da? Suitarako egokitutako erraustegi, makroerraustegi hori, ez zaukala, ez da aukerarik ere, zegoen tamainarekin aurre egiteko, kriston zulo ekonomikoa sortuko zuela, eta bigarrena, berziklatzea ez da aukera bat. Berziklatzea da, bakoitzak sortzen duen ondakinaren jabe egitea, ero erantzukizuna izatea. Nik hori ulertzen dut. Ulertzen dut, baina Amarretan gaude, ulertzen dut, baina ulertzen da, Donostian, sistema bat eraman, askoitian beste bat, zestuan beste bat, hori ez dut ulertzen. Hori ez da sinesgarria. Ez da sinesgarria. Bai, ez. Marragorria da, berziklatzea ez dela aukera bat. Hori beharrezkoa da. Hortik aurrera, adostasunerako aukerak badaude eta formato ezberdinak egitekoak baita. Eta herriaren erabakiak errespetatu. 10 minutu azutik aurrera, albistikaren ostean, izutan jarrituko dugu eta zuri eskerrik asko, Julizar. Eta aster batean berriz ere azertzen jarrituko dugu, zehonek emango du zer esanik guztiak, ez da? Seguro. Gerezetik hasita honuntzaino. Ondo izan. Beharki ba, esker. Albisteak, Olaia Urtiaga. Gehiengo osotik bi eserlekura geratu da Siriza, alderdi Txiprasen alderdiak babes zabala lortu du, baina orain negoziazioak hasi beharko ditu gaur bertan gainera. Bigarren postuan